Gaueko 12:23 lau eta bat galdu du Realak Santiago Bernabeun Real Madrilen aurka, lehen mailako lehen jardunaldiko norgehiagokan. Gogoratuko dugu gutxienez munduko txapelketa jokatu zuten jokalari bat zuten taldeek astebete beranduago hasi zutela liga. Realak kasu honetan joan den ostiralean ekin zion jardunari, eta gaur horregatik lehen jardunaldiko norgehiagoka jokatu du, kasu honetan Real Madrilen aurka aipatu dugun moduan, eta jipoia jaso du Pellegrino Matarazzoren taldeak, esan dugun bezala 4-1, eta gauza asko daude alde horretarik iruzkintzeko. Lehenik eta behin gogoratu dezagun, batetik Real Madrilek 1-2 irabazi ziola Espainoli azken atxean joan den astean, eta Realak berriz galdu egin zuela Betisen aurka Kartuja futbol zelaian. Horregatik bi taldeak dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara, eta Jose Mourinho eta Rino Matarazzo honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Real Madrid 4-2-1 sistemarekin irten da, Kurtua izan da atepean, Dumfriesek jokatu du eskuinetik, ezkerretik Álvaro Carreras izan da, Konate eta Huijsenek jokatu dute atzealdearen erdialdean, Fede Valverde kapitaina eta Bernardo Silva izan dira zelai erdian, erdipuntan Jude Bellinghamek jokatu du, eskuinetik Arda Güler aritu da, ezkerretik Vinicius, eta goian Mbappé izan da. Reala berriz 4-3-3ko ohiko sistemarekin irten da, Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Jon Mikel Aramuru jokatu du eskuinetik, Sergio Gomezek ezkerretik, Jon Martin eta Luken Beitia gaurko ezusteko nagusia izan da Luken Beitia. Atzealdearen erdialdean euskarri moduan Jangelek jokatu du, barnek aldetik laguntzaile Turrientes eta Susic izan ditu, eskuinetik Kubo jokatu du, ezkerretik Oxienek, eta puntan Mikel Oyarzabal izan da kapitaina, epailea Mateo Busquets Ferrer izan da, González Francesek lagundu dio barrean, eta esan ez du aparteko eraginik izan bere lanak gaurkoan, zorionez esango dugu. Beno, norgehiagoka hasieratik Real Madrileko jokalari garrantzitsuenak agertu dira. Hori zen Bernabeuren xedea, hori zen Mourinhoren xedea, hasieratik Vinicius eta Mbappe bezalako jokalariak agertzea, eta lortu dute lehenengo minutuetan aukera dezente sortu dituzte, eta arean Realari mehatxu batzuk egin dizkiote. Bestalde ordea, Realak ere izan du bere abagunea, kasu honetan 10. minutuan Mikel Oyarzabalek gutxigatik ez du partidako lehen gola erdietsi, Eibarko jokalariak hasieratik jokatu duen lehen norgehiagoka izan da gaurkoa, gogoratu behar baita joan den ostiralean Betisen aurka ordezko gisa irten zela, baina 57 minutu jokatu ditu. Horrek esan nahi du oraindik ez dagoela 100% guztia jokatzeko, eta kontuan izan behar da gainera, aste hau gogorra izango dela Realarentzat, 8 egunen buruan 3 partida jokatu beharko baitituzte Matarazzoren jokalariek. Beraz, partida aurrera joan denean Reala ongi ikusi dugu, baloia ongi mugitzen, baina Real Madrid ere. Orain Mourinhorekin bere nortasuna berreskuratzen ari dira, goian presioa altu eginez, baloia berreskuratzerako garaian talde vertikala da Real Madrid, eta esango nuke joan den denboraldian Arbeloa eta Xabi Alonsorekin baino errazago heltzen dela area alde horretara, eta hortikan bat aukera sortu dituzte. Realak hala ere aipatu dugu ez dela gaizki ibili, Otxien izan da beste ezusteko nagusia gaur, gogoratuko dugu aurten lehen taldeko zenbakia izango duela, 12 zenbakiarekin ariko da Oxien, eta gaur ezkerralde horretatik ez du partida kaskarra egin, izan ditu bere abagune garbiak ez, baina bere jokaldiak nabarmentzeko, eta batez ere zelai erdian gaur ez ditut behar bada Jangel, Turrientes, Susic beste batzuetan bezain fin ikusi ez, eta hori nabaritu zaio Realari, naiz eta
baloia ongi mugitu duen, ikusi dugu Mikel Oyarzabal ere nola askotan atzera etortzen zen, eta Real Madrid anarkiko bat ikusi dugu erasoan, Batzuetan Kylian Mbappé eskuin aldean geratzen zen, beste batzuetan Vinicius erdikaldera etorri, hor Realeko atzealdea ere nolabait nahasten saiatu dira, baina Real Madridentzat saria 40. minutuan heldu da, kasu honetan Fede Valverde Kylian Mbappéri emandako baloia, Mbappék sekulako jokaldia egin du eta ezkerrez area barrutik atetik oso gertu txikitu xeatu egin du baloia eta ondorioz bat eta hutsekoa ezarri du, merezi zuen gola Real Madridek, Realarentzat kolpea izan da, baina berehala erreakzionatu du Rino Matarazzoren taldeak, kasu honetan 44. minutuan baloi bat Sergio Gomezek ipinitako baloia, otxienek oso ongi egin duela esango nuke, hor baloiari eutxi egin dio eta etzen erraza, tentazioan ez erortzea jaurtitzeko, baina eutxi egin dio, ondoren errebotea Luka Susicci heldu zaio eta Susicek bakar-bakarrik ia Tibot Kurtuaren atea gainditzeko aukera izan du, Realarentzat albiste onak ziren, ia lehen zatiaren amaieran gola jaso du, baina erreakzionatzeko beta eduki du. Hori positiboa da, nahiz eta gero emaitza partida amaieran izan dena izan, baina hori positiboa da. Erreakzionatzeko aukera hori edukitzea, erreakzionatu izana, baina bigarren zatian gauzak errotik aldatu beharra zeuzkanen Real Madridek ere, Real Madridentzat ere kolpea izan baita noski, karrera askendu eta kukurela atera du atxeden aldian, karrera segoratu behar baita txartel horia zuela gainera, eta bigarren zatia, lehenengo zatian bezala Real Madrid nagusi ikusi dugu, eta Reala ere, baloia hartzen zuenean ez takekuo orainik ere geratzen zaion ikuste apur bat, ez dakit lesio horretatik santu itzuliote den Japoniako jokalaria, baina kontua kontu gaur ere ez du partida ona egin, ez da askotan agertu ez ditu jokaldi erabakigarri horiek egin, eta hori Realaken nabaritu du ez, bai baloia ongi mugitu du, erasora ongi heldu da, baina gero azken metroetan zehaztasun hori falta izan zaio, eta Real Madridi guztiz kontrakoa 60. minutuan Jude Bellinghamek baloia hartu, Mbappéri eman eta Mbappék partidako bigarren gola erdietsi du. Hori bai izan da, kolpea Realarentzat, finean berriro ere zelaian kokatzen ari zen, Oskarson eta Zubeldia irten dira, Zubeldia gainera eskuinetik jokatu du, eta nik uste hau Matarazzoren abisu bat izan dela zuzendaritzari, eskuineko hegaleko jokalari bakarra diagu, eta beste bat ere behar diagu. Hori esan izango du Matarazzok, Igor Zubeldia eskuin hegalean kokatu ondoren, egia da hor badagoela ez, edo esaten dela Pablo Marinek ere jokatu dezakela eskuin hegaletik, gaur ere min hartuta zegoen, joan den astean Kartujan Betisen aurka bezala, eta horregatik ez du jokatzerik izan, baina 8 minutura jada Reala erabat amildu duen gola erdietsi du Viniciusek, Bellinghamek baloia hartu, Luken Beitia ez da fin ibili area barruan, errazegi joan zaio Jude Bellingham erdiratu eta Viniciusek 3-1 ezarri du marka joan Mbappé eta Vinicius eta Mbappé joan den urtean kritikatuak izan ziren Madrilgo zalegoaren aldetik, baina badirudi Jose Mourinhok Real Madridera 13 urteren ostean itzuli den honetan, bi jokalari hauek berreskuratu dituela, irrifartsu ikusi ditugu, eta ea nola garatzen den bi jokalari hauen denboraldia. Reala jada amilduta zegoen, dagoeneko etzuenia abagunerik, Real Madridek erritmo berdinean jarraitu du, Kubo kendu behar izan du Guedes ateratzeko, Arda Güler eta Bellingham ere atera dira zelaitik, Brahim eta Kamavinga sartzeko, minutuak ia denek izan dituzte, eta 80. minutuan berriro ere 3. aldiz Kylian Mbappék 4-1 ezarri du markagailuan, eta hori bai kolpea izan da, behin betiko kolpea Realarentzat, honen bestez 4-1 amaitu da norgehiagoka,
gertatu daiteken gauza bada, inolako zalantzari gabe Santiago Bernabeun partida galtzea, 4 gol sartzea beti mingarria da, jasotzea, baina argi dagoena da Realak haize freskoa behar duela, eta horretarako fitxaketak egin beharra dago, etorri beharra daukate, hor nik uste bai taldearen eta bai zaleen ilusioa berriro piztu egingo dela, baina bi jardunaldi, 5 gol jaso, bakarra erdietxi, ez da dinamika ona momentuz Realak daramana denboraldi hasiera honetan, eta ea zer gertatzen den hurrengo bi egunetan, izan ere, bi partida gogor jokatu beharko ditu, biak ala ere etxean, zaleen aurrean, bata Espainolen aurka izango da eta bestea Zeltaren aurka, beraz ea zer moduz moldatzen den horietan Reala. Beraz, hurrengo norgehiagokak esan dugun moduan, non ikusiko ditugu bi talde hauek, batetik Real Madrilek igandean arratsaldeko 5 aurrera Santiago Bernabeun Malagaren aurka jokatuko du, eta Reala berriz larunbatean izango da Espainolen aurka Anoetan. Gogoratu Real Madrilek 4, Realak 1, Santiago Bernabeun.